Jendeak esaten dit, Iazki, eta seinale hona da, zuegan telebiztan da, hori ez da lana. Seinale hona da. Bai. Ze badirudi, bueno, eta hala izaten da gainera, oso giro honean aritzen garela, eta jator, ni jabetu naiz hemen platoan, lanean ari girenek badutela elementu bat, niri faltatzea gana. Eta gaur etorri naiz lanera, Ni gaur ingo dut lan, oso fuerte, Gatozela gure lehiakideak! Pasa garura! Eneko eta Jon, Jokin eta Irai, Jon eta Eneko. Plato honetan, lan egiten duen orok, darama buruan bisera hau. Etxereko bisera ofiziala. Beraz, lanerako prest. Bai hau emoten zuie laua marka da hemen egon eta gero, Egia, Hemen, txapela honen azpian, kontratu finkoa eta bestelako fantasiak. Ez dau burmuñonak. Bai, zalantzari gabe. Orain jabetu naiz, dauzkagu Eneko eta Jon eta Eneko, Bai. Jabetu naiz, biserari esker, bestela nahi Bai. Eneko eta Jon, azteko, zuek zer moduz? Ondo. Lanerako prest? Bai. Biserari gabe? Bisera gabe. Uf, baina hile mataza ona, Hori beti. Orain arte naiz jabetu eta hortan arazori bat ere, momentuz? Momentuz, ez. Momentuz. Ze herentzia datorkizu hortan? Bai? Atxona kondo, aitaia... Hori nola izaten da, hori jaski gaingo du igual? Ez, bai ondo, hasi zebaiak gizon komentarioak itxet, hilen dia hasi da, fíjate. Ondo, Ni bauka, momentu... Bai, etxetik, esan zu? Etxetik jaso dugu herentzian kopeta, momentuz iritsiko dena. Zuk aitona... Ondo, bi atxonak ondo. Bale, Jon? Aman nahi eta kalbu orduan... Bueno, erreparatu bestari. Zuk erreparatu komeni denari. Momentuz. Momentuz itxurona. Bai, ni luzen ere, bai. Dinot, laugarren saioa, 450 euro pilatuta. Ondo. Dago ez da. Joe. Oski ba, horrekin zakua irabazita, ez joango gara Turkiara, hori ez dago planen artean. Etorkizunian igual. Jarraituko dugu lehiakide, akaso baten batek izan lezaketa. Animo bikote eta zorte hon, ongi etorri. Jokin iraitz, ze moduz? Primeran, no. Da Jokinek, jarraituko dugu lehiakide, ez. Gula zai. Noski bai. Bigarren saioa, Jokin iraitz, ze moduz? Gustura. Bai. Lankideak gogoratuko dugu iraitz. Non zauzien lankide? Sopelako institutuan. Sopelako institutuan ez dau besterik ja. Danak esaten. Ikusi dituzue? Gure irakasliek? Miluzen, bai. Orain arte, ez dakit, jolas orduan, abelarria jarri eta ze esaten ote dute gutaz eta Jokin iraitz zuek ze fama duzu, Sopelako institutuan? Nik uste dut ona. Uste dut, maite gaituztela. Itxuraz bai. Hemen platoan bezala xe, iritsita segitu baina behira ze jatorrak, gan ere beste. Ondo, gogoratuko dugu, Jokin, hizkuntzaten oso ondo. Ingles eta aleman filologiak egin da, letrak, oroar. Ingles filologia ikasi nun, bai. Bai. Baina gustokoena alemana duzuzuk? Hizkuntzen artean edo? Bueno, egunaren arabera benetan, Bai, Zenbat hizkuntza hitz egiten zuz? Euskara eta gaztelera kontatuko ditugu, alemana, inglesa. Alemana, inglesa. Lauak. Bai. Guau, ondo. Bai. Dinot, gero batzuk esaten da bilakon, marre arte ja frantzesez kontaten jakina, bost. Bai, badakit, pizka bat. Badakit italiano. Ondo, iraitz matematikako irakaslea, balio izan digula bestak beste, finalaten eta matematika taktikak erabiltzeko. Eta €100 eskuratu. Ondo. Jokin ni galdetu diogun moduan, hizkuntza gustokoena, iraitz, eragiketa gustokoena. Igual izango duzu. Logaritmoa. Trenarena. Ze eratakoak? Ze eratakoak? Logaritmo, ekuazioak logaritmiko. Ekuazio logaritmikoa. Ni galdetu duzen motatakoak, jakin gabe motariko baina badago, beti dago zerbait, matematika sakonagoa beti dago zerbait. Jokin eta iraitz zeiten zino gaur? Bueno, bintzak jarraitzea, ez? Hori da, beste egun bat, ez da? Beste egun bat, aurreko egun delako badan, oso ondo, bai. Jarraitzea alemanez ikasten ere. Bai. Ikasi dugu beste jakin, saio honek alemaneraz izena duela. Aztu, ich liebe dich. Ez, no, ich liebe dich. Nik aldi delakitz. Ich auch. Nire bai. Ondo. Ich auch, da nik ere bai. Ich auch. Eta miluze da, longetzunge. Langetzunge. Ongi etorri, langetzungera, Jokin eta iraitz. Eneko eta Jon alde batean, Jon eta Eneko bestean. Oso ondo antolatuta gaur plata. Zer moduz dikote? Ongi. Oso ondo. Lanerako prestuek ere? Bai, espero. Bai, San Marko. Nondik atoz? Ni zutur negozitik. Ados? Eta ni Iruñatik, Errotxapatik. Gertu bizi gara, beraz? Hoi da, Iruñarriatik. Baina topo egin dugu beste hiriburu batean? Hoi da. Bai, Gasteizen. Gasteizen? Bai, klasiekideak. Ados, joan gara ikastera alegia. Hoi da. Zer ikastera? Historia.
Historia? Ederra, bai. Zerra! Hoi da, bai. Zein da zuen historiako pasarterik guztokoena? Ari nahi zori galdetzen, besterik ez da. Trotski edo. Trotskiren pie. Trotskiren garaia, bai, pioletak eta beste. Nekok, zer dio? Nik atzerako, bai. Bai, igual baitare, zera, aro modernoa edo. Eta moderno batzueneko. Bai, humanista pure duro. Zalantzari, oso ondo. Historia egitera etorri gara, mi luzera? Espero. No lego, ze proiektua baituzte, Jon, zakua irabazizkero, ze asmo? Zer barkatu? Zakua irabazizkero, ze asmo? Ba, berak izan zuen bidatxo bat egiteko, baina... Ikusi dut, Enekok, Italian baduela proiektu bat edo. Asmoa, bintzat. Enbian daukaz, pasan urtean, nik egon nintzen Erasmusian Italian. Eta berazten etorri. Dani ez. Oia enbian dauka. Zuk orduan italiera ere badakizu, Jon? Bai. Eta mi luze italiera zuna esaten da? Lingua larga. Lingua longa. Lingua longa. Baliteke ez dakit, ikustu baiet. Irukoa bota du akaso, baina itxura txarrik ez du. Eneko, zure asmoa italian alegia zein da? Nire asmoa izango itzateke, behin masterra bukatuta, Italia jutea gia turistiko moduan, fritur ez dala, holako ezea, paraguasakin, hola. Itxatea. Friturra, eta gero, fritur izena du, baina badakizu ega guztiak balde, eta espritxore guztia bota, eta... Samonari ebakuntza egin garri diote, eta ekarri dirua... Da pizza batzuzan. Baita ere. Miluzeko friturra, ikusi duzu ez da? Platoa, faltatzen dizu ezagutzeko zakua, hori geroxoago ondo bidean. Animo bikote, zorte hon! Onketorri guztioi, Miluzeko! Jarri. Jarrikot galoiei hartzen. Lanera, zu ere. Miluzeko zakuan gaur, Ogaita mailu dira! Zairen da berrabita mailu! A ver, oral. No? Bire ondo? Ondo. Paize, agurtu gara gau publikoa ere. Zue zer moduz? Hau zurbil, gabon, ondi etorri! Gabon, hau zartzue! Ugarren ikastelako lagun! Lanerako prest? Bana prest. Joneteneko, zeuek aukeratu, zeuentzat, ze proba nahi zuien. Potokunak triboren berbak edo ikusi makusi. Ba, ikusi. Oso ondo. Eneko eta jonentzat? Eneko eta jonentzat, triboren berbak. Vale. Eta bertxotan jarriko ditugu, Jokin eta Iraitz. Ederto, batrikoren berbekin jasiko gara. Eneko eta Jon begizek ondo zabaldu, eta datozen berbak hauek, ondartzera eta igeri lekurata joango gara, Venga, animo, Eneko, denpora. Sokorrista. Soloslea. Trampolina. Saltagailua. Bainu jantzia zarautzen. Xukadera. Sokorrista. Soloslea. Trampolina. Saltagailua. Bainu jantzia zarautzen. Mokatxoa. Sokorrista. Soloslea. Trampolina. Saltagailua. Bainu jantzia zarautzen. Txaparroa. Abanikoa. Aize maia. Eguzkitako aterkia. Itzalkina. Toalla, eskuoiala. Xukadera. Sandalia, txankleta. Txinala. Beso erako flotagailua. Ondo! Oso ondo egikote, horrela hasita, bukara arte aldela. Egun puntu! Ondo! Jokin eta Iraitz, bertxotan eta zer moduz? Bueno. Ni gustoko bai, baina... Ni baino beto. Nabarituko da hori. Bai, txirritatxo Jokinen laguna izango zen. Bai. Hitzak eta oinak euskaraz denak, noski? Bueno, txirritatxo hortxe erronka, alemanieraz ere botan nahi badu baten bat. Ia? Pasadilla. Komuneko hilaratik lekuana da. bidalitako sortutako bertsoa. Erne ba? Gaur herrian bat dela... Giroa. Jendea dabil oso... Alai. Kuadrillarekin bazkari. Ona. Eta noski zintzurra. Blai. Komunera joan taze. Ilara. Antxe ezagutu. Unai. Lagun onak egin gara. Jada. Ordu erdita gero. Sai. Bueno. Lekuana da, lagun bat izak egiten. Bai. Jokin Iraitz, itxura hona, ezta? Oso. Ia? Puntu, oso ondo. Puntu, digan. Danak. Joneteneko, ikusi makusi, bai? Batetik sortzira di, Gorka Urbizu, Asier Gozategi, Izaro, Pello Reparaz, Olatza Salvador, Inigo Etxastarreta, Aieda Renteria, eta Sune. Sune, Jon. Sortzi. Asier Gozategi. 2. Aieda Renteria. 7.
Izaro. 5. Pello reparaz. 8. Ez pello reparaz 8. Joder. Olatz Salvador Jon. 7. Gorka Urbizu, Eneko. 1. Inigo Etxezarreta. 4. Sune. 8. Asier Gazategi. 2. Aiera Renteria. 7. Izaro. 5. Pello reparaz. 4. Olatz Salvador. 3. Gorka Urbizu. 1. Inigo Etxezarreta. 2. Sune. 8. Asier Gazategi. 2. Aiera Renteria. 4. Ez pello reparaz. Izaro. 5. Pello reparaz. 4. Onda, zigarratu. Nor da Izaro, nor da Olatz. Jesucristo, ja, Gero astuta, oso astuta. fina, ilaski, Gorka Urbizu garri dute bat zemakian. Zera bat, eta Gorka Urbizu bat, eta zotilak, gure gidoilariak. Txalo bero bat eurei punturik ez, tamalez. Bai. Txaloak gidoilak, bai. Txalorik ez. Lanera, bere, ere, hortarako gaudeta. Eneko Jon, txalo zaparrada jasotzeko asmatu behar dira hirurak. Bai. Asmatu edo asmarazi, kasu honetan. Hartu lekua mesedez, Jokin eta Iraitz bestaldean. Ia ba, lehenbiziko rondan zer datorren leku hartuta, demora. Tekno, musika musika entzuten, tekno, dantzaria, saltsa, Ze musika? tekno, Perreo. Musika? salsa, samba, Perro, perreo, samba, a ver, diskoteka, Jokin, zer museo, twerking egiten. Estiloa, musika Estiloa. Musika, samba, salsa, bachata, Ez. Bigarna. txita, oioa. Oioa, Arrautza jarri. Bai, oso ondo. Apaisa. Eskultura eta turista ateratzen Nolakoa da? argazkia. Ateratzen argazkia Eskultura? turista. Eskultura. Eskultura nolakoa? Marmolesko eskultura. Napoleonikoa. Bueno, non gaude? Non gaude museo bate, Ze museo museo bateko eskultura, Louvreko Museo eskultura. mota bat. Museo bota bat, historia. Arte, historiako... Bai, baina zer da? Zerezkoa da? Argia. Argi museoa. Argi? Argizari? Argizari museoa. Bai, zera. Hartu lekua. Faltaitza egun hori, ze argizarizko figuren museoak ez igual dotoreenak, baina, bueno, bada museo mota bat eta ezagunak oso. Eta gero hasieran falta izan zaigun beste elementua, reggaetoia, dantzatzearena, salsa eta bachata eta bai baina. Bat, hogeina, zer? Bat, Gorka Urbizu, bat. Jokin Iraitz, geixia honai. Bai. Oraintxe duzu aukera, Jon eta Eneko bestaldean. Naparrek bota, Proposamenak beldurri gabe. Hori da. Ia ba, demora. Cowboy. Oso ondo. Erra. Telebista. Bar. Ez. Hoize borobil bat, bai, bot. Museoa ez. Erretzen, jakiten, begiratzen, Bai. kuskuseatzen, Zer. Zer. begiratzen, borobila lurra, Lurra. Satelite bat. Ez? liburu bat, Liburu bat irakurtzen. Ez, zer da hori? laua. Hor dago, Bai, borobil bat, estadio bat, ez dakit zer den. Mapa, maketa bat. Mapa. Mapa ikusten. Bueno. Dios. Bien artean hau, Astronauta, ez, txoria, Txoria, astronauta, txikitxoa. alienígena, martxianoa, Ez. Zer da? tinpilin pausa, Ez? txantxon horia, ez. Ez. Moskitoa, Listorra, Erlea. Erlea eta? Ba, nola esate, Erle, esti hartzen duenari, nola da? avispa, ez, no esatela. Bai, ez da, Ondo. Hartu lekua. Erlezaina. Erlezaina ondo zaintzen Bueno, duena. adierazi duzue. Vale. Gero, astronauta ere esan dute, eta egia da buruan daramaten kapela horrekin eta tankera izaten. No? Alienigena, bai. Espada. Mapa bat papelezkue, ez hori ikusi inoiz. Liburu bat zirudi, Google Mapsen elaunaldiko gara. Claro, vale. Mapa bat ikusteko papelien. Ei, bale, venga, batana, kirura goina punto. Jon eta Eneko, indarrik ez zaigu falta, Ez, indarra ez.
Ze pasioa da, ze... Hori da orain imintzioa, hartu lekua. Jon eta Eneko eta Jon. Aurrez aurre. Bueno. Hemen izzerbait hona aterako da, seguro. Oazen denbora. Itxotzen, Eneko, mina, bilurra, hotza. Ez. Mina, Itxo. estula, Bai, zer da? Janarisakin itxo. gaixorik. Ez. Gaixorik, Bueno, gripea, estula, estarriko mina. Venga, hor gauz. Baina zer da? Birusa. Bai, birusa, bigarrena. Zaratabarik, Bai. Olatua, ura, itxasua. Ez, bakarrik, Jo bakarrik. Olatuak, Itxasua. surfein. Ez? Mendixa. Olatu asko, tsunamisa. Olatua aztu. Olatuan, hau Olatua ez. Vale, itxasua. itxasua. Venga, Ez da ere. zer dari? Mendixa, katia, Bigarren, bien artean. uinak. Ordua, behandu. Behandu, Behandu aiau da. jefia eta langilea. O irakaslea Berandu, eta... iritsi nora. Lanea. Lanea. Ez. Ikastola o ikastea. Sita batea, o... Bai, zita batera eta? Beste azter da? Uina, itxasua... Bai, kaskada. Bai. Hartu lekua. Jauzia. Nire ere kutsatzen zait pasio hori eta olatua ez. Olatua itxasoan ez. Urjauzi bat. Gauzia, bale. Urjauzia behar genuen. Itxasoan, batzu diote baten bat badago dela, ez da? Urjauziren bat. Bikingo emapak eta auta beste eta kontuz. Mendialtuenak itxasun dauz Baita ere. lurrien, Bebai. Entzun, zitara berandu, Jon, iritsi zaren joiz? Ez, nik uste zet. Zita batera, joan zara? Bai. Eneko, Ni berandu? pineo behin berandu, apurtxo bat, izan da dire. Eta? Ondorioak, larriak? Ez, urrengoan berandago iritsi eta gitxo. Bueno, ondo. Berriketa. Ondo, alerto. Ados, Jaun Andreok, ados. Bi, danak ematen zu nahi bi, Ez, jauzia bi, ez. bi. Berroina puntu. Zorrot. Zitara berandu. Baina, Enekok ere eskertu dut zuzen jokatu izan nahi jaskik esan du. Ondo idazki. Ondo. Garrantasuna. Vale. Puntuak irabazi nahi ditugu zilegitasun osotu. Bakizun horreztan iritsi berandu zitara? Eroglio. Bai, Hortarako behar da. hori beti ondo. Horretarako behar da, bai. Ez berandu ez garaiz ere. Eneko Jon, eroglifikoekin daukagun zitara, iritsi indartzu, Venga, lehenengo denpora. Eskiatzen ibili gara. Han, Bai? ra, Do, minra, dorran. andorran. Bai. Han batzen erantzunaren zati, eta donota raiainkoan, Andorran. Oso ondo. Pentsatu duzu, jendeak egiten du, ez da? YouTuberrek eta irua eta ez da zer hartuta Andorrara. Andorra kaldeara. Kaldea da? Spa. Bale. Eskiatu ez, Gero buelta. Span egon gara. Gero buelta, no? Gero buelta. Euskal Herria. Ondo. Euskal Herria. Zergak eta hemen, Nik Euskal Herria itzikitxeo lan be, bai? Ia da. Ia aztu egin zait, Ia ba. momentu batez. Ia ba. Eneko eta Jon, bigarren eroglifiko denpora. Mendito ontorrean dabil. Mina, Zelan da mina? Mina, Ui, atzaparra, Ai, bai. Asi, segi ikusten. aize ontzia. Oso ondo. Min hartzen digunen pertsona horrek eroglifikoetan ai esaten du. Ai, ze ontza, eneken dute hotza, aize hotza. Oso ondo. Oso ondo. Asmatu dituzte eroglifikoak puntuengatik edo Euskal Herriagatik? Ez dakitza, zela asmadun. Bueno, asmatu dituzte. Euskal Herriagatik. Euskal Herriagatik puntu. Egia esan ez dakitu. Ia ba. Jokin irait, eroglifikoek zer? Atxo ondo. Oso ondo. Baina? Bai. Lehenengoa, hause, denpora. Plazan dantzatu zuten, Azuri baltza. oso ondo. Oso na. Hori zuri baltzara, eta zeta hori ikisagaitxik aldatuta, asuri beltza. Oso azkar, Dantzaria naiz, orduan. Bai. Horrek doka. Epa. Eta, Axuri beltza, Bai. espezialitateen artean. Eba, zuri beltza oso politza da? Abestia oso polita. Ez, horregatik. Dantza ez dakite, Zin baina. nahi duen horrek nero nieta. Engu, iraitz, Ez, finalera ez, iriste ez. mazabien. Zero zai, Orain, kontzentratuta nago. Vale, oso ondo. Baina horrek relajaten dau. Zakoa irabaziz gero, bai. Bueno, bai. venga. Tatuaje bat zen asuri beltza bat. Jokin iraitz, bigarrena denpora. Aurra azten ari da. Bai? Gu Ucrania. Ez? Ez, gutxinaka. Oso ondo. Ondo.
Gutxinaka, oso ondo. Zer, formula matematikoren bat edo? Eroglifikoak asmatzeko? Ez? Inteligentzia. Adi egon. Oso ondo, bitik bi, eh? Bi bider 50, bai, 1 puntu, oso ondo. Ondo? Joneneko asmatu egin beharko dira, eroglifikoek. A ver, ba. Langa oso baian geratu da. Lehenengue, zuek, denpora. Turistaz beteta egoten da. Bezia, Grezia. Grezia. Ez? Bezia, Bela erantzuna Venezia. Bai. B letra. Ben Gezia, ikusten dugu. Ben Gezia, gekenduta Venezia. Oso ondo. Eta eneko antxe friturra egiten. Ai. Venezian, adibidez. Venezian edo Roman edo non, Florentzian edo non. Buah, ez dakit, pentsatut igual Sienan edo. Siena erra. Bai, nahiko polita. Ez oso turistikoa, Veneziakin edo konparatu. Zuk lan egin nahi baduzu turistekin. Ba, claro, bai, baina kompetentzia gabe. Dos, ja zuk ire egin duzu merkatu berri bat. Ondo? Joneneko, bigarrena, denpora. Lesakatik gertu dago. Olentzero ez, busturial. Bus. Irun, bidasoa. Ez. Bus hori inglesez? Bus light. Ez. Izena? Nola egiten da, hori? Bueno, nola egiten du, kanpai horrek? Dindan. Don. Ez. Olentzero. Gabonak. Olentzero, Bera, gastoa. Ez. Bastan. Bus. Vale. Tan. Kanpaiak. Euskaraz agertzen bustan, bestela. Bustan. Bustan ona. Eta olentzero eta astoa eta... Ikusi dut lesaka eta esan dut olentzero. Ikusi duzuzet? Lesaka ikusi dut esan dut olentzero. Olentzero lesakakue. Dos. Baina busla hierri ikusi da, olentzero. Ja oparian pentsatu zuzenean edo. Bueno, lemizikoa sartu da, eta 50 puntu. Bustan. Adarra orain, minuzeko eskuaren. Behi adarra. Aurrera. Ondo, Zurbil. Ondo. Eneko eta Jon, lemiziko eskua. Oazen ba, komo inaren bila. Murphyren legearen arabera. Ondo. Lege ezaguna. Zer herrialdetan dago Serengeti Parke Nazionala? Ugandan, Tanzanian, Kenian edo Zambian. Kenia. Tanzania. Oso ondo. Erre batzuk ze bokal? Eneko Jon, zea bestiren bertsioa sortu du Adimentxuk. Sortu ginenen bar, beretik sortuko dira besteak. Urruka hortan iraungo duten zuaitzak aska gazteak. Bueno. Elektrizitatea jeta kantu nafarra izarren hautsa bide lagun. Xaren hautza. Sortu ginen borberetik, Sortuko dira besteak. Ondo. Burruka Oso ondo. hortan iraungo du. Bokala? Gazteak. Euskal Herrian ordainduko ditugu zergak. Bai, hori xe. Eta izarren hautsak, aurrera. Egiten du argaziko konstelazioak. Andromeda, Orion, Pegasus, Hartzandia. Bai? Hartzandia. Oski. Bai. Eskolak bat falla da. Bokala? Aurrera, entzun. I'm laughing at clouds Wow. so dark up above, and the sun's in my heart, and I'm red. Ze filmen soinu banda da. Entzun berri duguna. Euripean kantari, Casablanca, Sunset Boulevard, West Side Story. Sunset Boulevard. Sunset. Euripean kantari. Bai, eta. I'm singing in the Euritan rain. dantzan, gero, era berritua. Ai, Jinkeli, ze politxe da estena hau, Oso. Bokala? Murphyren legearen arabera. Probatu nahi duzu, bikote? Laugarren erronda data. Nahiko lan? Ba, Eneko eta Jon, azken erronda. Euskaraldiaren abestiaren arabera, zein da Euskararen txoria?
belea, txantxangorria, arranoa, enara. Txantxangorria. Bai. Bokala? I. Bueno. I. Murphyren legearen arabera. Presa gehien duzunean, auto-ilarak errepidean. Hori holan da, Beti Murphy hor, Beti da Murphy. Bakatxo, ene bat errepidean. Eko! Eneko, Jon! Komo deina, oso ondo. Jokin iraitz, bigarren eskua zeuenetik abiatuta, eutxi? Alaxe dio naturaren arauak. Legeak, arauak. Zeurkesle bihurtu digu adimentxuk, mangako pertsonaia. Xabier Usabiaga, Xabier Zukia, Xabier Euskitze, Xabier Madariaga. Bai, Euskitze, Xabier Euskitze. Guapo, Bai. Bueno, manga, mauka. Mauka pertsonaia. Mauka! Bokala? Entzun hau! Nola du izena Kaparrak taldearen abesti honek? Eperrak, txapelak, errapeak, txepelak. Txepelak. Ondo. Beste bokal bat? Jokin iraitz. Zein deguzki sistemako planetarik handiena? Neptuno, Jupiter, Saturno, Urano. Jupiter. Oso ondo. Beste planeta dana batu, da Jupiter handiz haue. Baizki banatu dago mundua, Bueno, holanda. Unibertsoa kasu honetan, bokala? Jupiter da nire gustukoena, Bai? Bai. Hemen hobeto gaude, Hemen hobeto gaude. Jokin iraitz, beste galdera bat zeuentzat, entzun? Fuego, manténlo prendido. Fuego. No lo dejes apagar y grita. Fuego. Manténlo prendido. Fuego. No lo dejes apagar y grita. Zer herrialdetan sortu zen Bomba Estéreo taldea? Colombia, Venezuela, México, Puerto Rico. Puerto Rico. Errotea. Colombia. Jon Eneko, bokala. No lo dejes apagar. Moña jokoan, bokala? I. Askatzeko aukera? Bai edo ez, Jokin iraitz, bestela? Ia. Bota? Bota? Ilorraren ondoren, beti dator hilbetea. Akatzen bat ondo horrezta? Ilorraren ondoren... Jokin iraitz, azken erronda? Bai. Zein dargazkiko lorea? Margarita, Tulipa, Mitxoleta, Lilia. Tulipa. Oso ondo. Norkeztu egarri bat, Amsterdam dik bueltan. Ja. Eta... Bokala? Baina ez dago. Baguri urten dozkui, Bai? Bai, ekarri azize eta urteten da bien. Jokin iraitz. Ilgoraren ondoren beti dator hilbetea. Hori bai, ez da. Ilgora. Bai. Komodina, oso ondo! ondo! Jon eta Eneko, tokaldia pizka bat aztertuta, bai. Orain, hortik ikasi eta komodina zuena, seguru, bai? Hirugarren eskua, bikote. Denboraren poderioz. Non daude zi esirlak? Galizia. Oso ondo. Bokala? A. Eta entzun hau? Wow! Ze talde, entzun dugu. Imagine Dragons, U2, Oasis, zegoa Oasis ikusteko. Coldplay. Coldplay, ez da? Bai. Ba, igual da nire crashetako bat munduan, Chris Martin? Bai. Bai, bokala? Zer? Pixka da aspergarria ere? Ez. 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 Zuk ezagutzen duzu eta... Bai. Ez da aspergarria. Oker zaude, Jan. Aurrera, ba? Ze konpainiak egoitzi zuen Olentzeroren Toy Story filma. DreamWorks, Illumination, Pixar, Universal Pictures.
Pixar. Ondo, Buzz Lightyear eta... Zumbilla. Hori. Bokala? O. Denboraren poderioz aurrera ingo dugu, ezta? Bai? Aurrera? Bai, aurrera. Ba, entzun. Guau. Urbiltzeko zure gana. Cris Martínez. Jose Luan aiak, haue bai. 6 zenta patu dugu, kantu honetan. Marina Itziar, Maria Angeles, Anselma. Marina. Hori beste bat, Marina, zurekin eskonduko naiz. Maria Angeles. Maria Angeles. Mesedez? Anselma. Oh, eskerrik asko. Anselma, anderetxo lastara. Ondo. Bakoitza ditu bere krasiak, enekonena Maria Angeles. Ez du, Jokin eta eitz, bokala? Bokal bat. Denboraren poderioz. Hau ere askatu, igual? Aukera baduzu, Ez? Ez. Jonethaneko. Azken galdera, Ze hiritan dago Times Square? New York, Toronto, Tokio, Pekin. New York. Osondo. Bokala? Arrapazatar. I falta. Bai. Osondo. Denboraren poderioz. Bai? Arropazar izango da. Nola? Hasi behintzat? Vale, arropazar. Puskatua izango da maitatuena. Ondo. Bai, Erixe. Bai! Komodina, bikote. Marta Gailua Kadidanok, 250 marka komodina mutrikun. Bilbo Sopela 250 marka komodina. Zizur nagusia Iruña 250 marka komodina. Zein da zuzena? Oso berdin duta? Bai? Zaudete? Eutxi, aukerei. Eneko Jon, zeuk erantzuten hasita lehenengo errondan, Brad Pitt agertzen den filma. Thelma y Louise, Troy, The Mexican, Fight Club, Gladiator B, Barbie, Titanic, Seven, Mr. and Mrs. Smith, Babylon, Babel. Ze pelikuletan agertzen da Brad Pitt? Fight Club. Kamisetara gabe, pelikula osoan. Jokin iraitz? Thelma eta Luis. Ba, bai. Benekin hori. Lapurtuten dagoenez, autostopitzen eduten dana, gazte-gazte beran lehenengo pelikuli, Jon, eneko? Troy. Troy. Guau. Aquiles. Guau. Ba, Chris Martin baino harinau igual, Aquiles. Eneko eta Jon? Seven. Eta pekatuak eta. Ogota bosturte bete hau Sebeneke. Derra pelikula. Ota, pila bat. Jokin iraitz? Mr. eta Mrs. Smith. Angelina Jolierekin. Anazizen amodio historioa. Babylon. 2022an estrenatua, ondo? Ze gogorra. Eneko Jon? Babel. Buah, berezia hori, Bai, 2006koa. hau da, Babel da. Richard, da. Azkena. Film honetan. Komodina. Gladiatores de Mexican. Hori da. Julia Robertsekin. Bai. Euna herri puntu horikan. Jokin eta iraitz. Zebok hasita bigarren errondan, Veneziari buruzko baieztapenak dira. Veneto eskualdean dago, UNESCOren ondarea da, Italia hegoaldean dago, erromatiko 20 kilometrora, inauteriak udan dira, Piazza San Marco bertan dago, Grasi jauregia, Bibaldi bertakoa da, ehunkanal baino gehiago, gondola gehienak beltzak dira, itsas errepublika oia. Veneto eskualdean dago. Bertako hiriburua baita, bai? Itsas errepublika oia. Ondo? Bai. UNESCO ondaria. Hiri osoa, bai? Gondola gehienak beltzak dira. 400 gondola inguru eta gehienak beltzak, bai? Piazza San Marco bertan. Friturra, bertatik azteko, ondo? Eneko Jon? Italia hegoaldean.
Iparraldean dago. Jokin Iraitz. 100 kanal baino gehiago. 150 gora ere, bai? Jon Eneko. Vivaldi bertakoa. Veneziarra? Oso ondo. Jokin Iraitz. Grazi, jauregia. Bertan dago, oso ondo, beste 150 puntu. Azken erronda, erabaki horra izango da. Jon Eneko zeuk erantzuten hasita, superheroien pertsona izenak dira. Seth Johnston, Helen Parr, Peter Parker, Diana Prince, Sofia Skylar, Raven Darkholm, Steve Rogers, Selina Kyle, Bruce Wayne, Marianette Dupin, Tom Kenny. Bruce Wayne. Batman. Peter Parker. Hau, Spiderman. Jokin Iraitz. Tom Kenny. Hau, asmatu, hau. Musikari. Jon Eneko. Sofia Skylar. Hau ere asmatua, bikote. Eneko Jon Arna sartu erantzun. Komodina. Ez dugu gehiago sufritu. Eta? Planto. Bueno, sondo bagoita garpuntu, eta lasaitasuna, zuena. Eta markagailuak! Eneko eta Jon sailkatu dira 380 puntu, 780 Jokinek eta Iraitzek, Jon Eneko 280. Oda paradoxa hau, Enekok eta Jonek aurrera egin alizateko. Jonek eta Enekok etxera joan behar. Ze bikote? Utxigatik. Hortxe zineten, eta Venezia ere ondo menperatuta puntutxo batzuk falta izan zaizkigu. Halere, zer moduzko esperientzia izan da. Polita. Polita, bai. Eta arituzarete oso fin. Gaur denok ere, oso berdinduta. Eta berezik guk estimatzen duguna, jarrera oso ona, baikor. Beraz badakigu, aurrerantzean Italiara joan ezkero. Gidarik ez egula faltako, ez da? Bueno, plana urten zer, ikasturte amaitu eta ondo pasa. Azkeneko iratiak aprobetxatu. Lehenengo amaitu eta gero ja. Gero-gerokoak. Ondo. Izur nagusia, Ikusiko rotxapea, antxozita, Hau, bikote mila esker. Finale erditan, Zarra berri, Mutriko Harrak, Eneko eta Jon aurrera. Pixka sufritu da, baina... Gustu gaur. Komodina eta puntuak meze. Arna sartu dugu, aurrera egiteko moduan orain, ez da? Bai. Sopelako irakasea berriz egurrean. Nagusi, Jokin Iraitz. Bai. Bai, ez da? Galdetuko banizu sokatira, alemanieraz. Ez da, existitzen, sokatira. Ez, soka. Zeran, zetz, Soka, zaile. Zaile. Eta tira. Txien. Zaile, txide. Zaile txien, Zaile. Mutriko Harrak erantzun zen lehena. Hartu lekua sokatira dagoaz. Zaile, txide. Demora. Zenbat estatutan dago banatua Ginea Berria? Bat. 2. Zein da Afrikako herrialderik txikiena edaduraz? Paso. Seychellak, Baionako zein eraikin da UNESCOren gizateriaren ondarea? Paso. Katedrala. Ze enpresak sortu zuen Game Boy bideokontsola? Nintendo. Nola deitzen dira magma ostean sorturiko harrimotak? Paso. Magmatikoak. Zein koloretakoa da gameluen esnea? Ez daukate. Zuria da. Zein erakunde ekologistako itxasontziek daramatai hortzadar bat margotuta? Paso. Greenpeace. Zein superheroi ahultzen du kriptonitak? Superman. Ondo. Ze animalia da Alex Madagaskar filmean? Paso. Lehoia da. Zein da EHUren leloa? Paso. Eman eta zabaltzazu, zein erlijioren adarrak dira xiismoa eta sunismoa? Hinduismoa. Islama, nor da unibertsoaren zentroa antropozentrismoan? Paso. Gizakia da. Zein hamarkadatan sortu zen Amnistia Internazionala erakundea? 70. 60an, Arabako zein santuren ospakizunetan entzuten da tuntuna eta turuten doinua? San Jorge. San Prudentzio, zein koloretakoak izan ohi dira sandien haziak? Beltzak. Zein ahots mota dago soprano eta kontraltoaren artean? Paso. Mezzo sopranoa, zein konstelazioaren barne dago iparrizarra? Paso. Artz txikia, gorputzeko zein atal argitu dezake ET estralurtarrak? Atxamarra. Bai. Zein eleberriren adaptazioa da Nosferatu filma? Paso. Dracula, zein da txoria abestiaren lehen hitza? Egoak. Egoak.
Zein ibaik sortzen du Irunberriko arroila? Ega. Iratik, zein ideologiaren ikurra da A letra zirkulu baten barruan? Anarkismoa. Osondo. Zein herritakoa zen Fernando Bengoetxea Altuna bertsolaria? Ataus. Amezketarra. Nola deitzen da Popeyeren neskalaguna? Paso. Olivia, zein herrialdeak ditu diamante erreserba gehien? Pacificando. Errusiak, zeintzu dira Monako. Sokatira lehiatu da, Ondo. Honeko Jon, finalik ez. Bai. Zemuz? Ondo. Veterano leku ja eskuonetan daukagula. Jakinda geube lasai hau, urrengo biluze arte, hau pasue. Jokin eta Iraitz, sokatiran aurrera eginda. Hemen telebistako sekretutxoak eta sokatira bukatu bezala, ez da baidatxoa. Jokin eta Iraitzen artean, ze gertatu da bikote? Ez, galdera batzuk ezin izan ditu dala entzun, sokatiran. Itzein didalako. Jokinek esan zin. Eta zaino Nacho, mesedez ezin. Lain! Zan diota. Lain! Ez da entzuten! Jode! Eta zesaten diozu ba belarrira ira, Ez, katz bat egiten duguna, hori esnearena, zuria, gero bat. Eta egin den! Esatea, no? Zergatik esan dut. Gabeluan ez nahi, hori banekien da Jokin, baina zer? Nongo hiriburua zer? Igual urrengo galdera erreza azan, baina ez dut entzun. Iraitz, beti aurrera begira, Akatsak utzi atzean eta kito. Bai. Eta aurrera begira jarrita aurrean zakua. Zakua nola zen? Zakua da sak. Sak. Vale. Sak. Vale. Bete tak. Jokoan. Hogeita. Amairu mila zeiro eta berrogeita. Oso ondo, Eta publikoa. Zuek onak, Bo. Usurbilik, hau zuek. Ibarre ikastola. Ondo. Etxeko deialdea gurekin bat egiteko klinkin unea da. Aplikazioa, klinkin. Bai, klinkin. Jokin Iraitz. Basterie, holan errekaren baten, ugerredo? Bai, ni txikitan berez esan diatenagatik plentsiko errekan ikasi nuen. Zuk ez duzu gogoan? Ez ez dago, ez dugu gogoratzen. Tolosan edo errekaren batera? Bai, bueno, guk pixka bat goraxeago, araxe zen, garbixeagoa, horia baino, eta... Otze goten di errekak eta? Oso. Politxe be bai? Bai. Jokin Iraitz, Euskal Herriko errekak zer? Bueno. Ez da gita, ber. Izurialde ezberdinak, Euskal Herrian. Hori badakigu. Jokin Iraitz, sorte hono, non? Etxeko guztiak adi. Gaur finalean jakin nahi duguna da, Kantauri, Izurialdeko ibaiak dira. Denbora. Ega, bai edo ez? Barbadun. Nerbioi. Bastan. Urdazuri. Erro. Oka. Ultzama. Kadagua. Urepel. Oaitzandi. Egiaztatu egingo dugu. Zeiak aitz. Bostakatz? Bai. Asko dira ez Barbadon. Eso es. Hiru akats, une honetan. Jokin Iraitz,
urrezko galdera. Ondo begiratu, amaikakoari. Araban jaiotzen dira bi ibai hauek, zeintzuk denpora. Jaio Araban. Samus? Bueno. Eso es ondo. Honen dana txartu ikusten da. Eta iraitzizketan nik uste dut Jokin eta iraitz. Finalean, dirutxua, pilatzeko unea. Kantauri, Isurialdeko ibaien artean, Nerbioi, bai? Iberiar penintsulako urjauzirik handiena duen ibaia gainera, bai? Bastan, baiezko eremuan. Ondo, Bastan ibaia zeharkatzen duen tartean jasotzen duen izena da hortik aurrera, Bidasoa. Ez ezko eremuan Ultzama, bai? Argara, isurtzen baititu urak. Erro, ez. Ebron, amaitzen dute, ibai honen urek. Ega, ez ezko eremuan. Lizarratik pasatzen da, gero urak Ebrora isurtzeko, kasu honetan ere, bai? Oka. Bai? Ondo, Errusiako beste ibai baten izena ere bada gainera. Urdai, bai. Geure errekiem. Kadagua. Dantza, ibili dugu, ez ezko eremuan geratu da zuzena da? Kadagua ibai zabalen isurtzen baititu bere urak, eta Kantauri Isurialdean behar genituen Barbadun, Urdazuri, eta Uaitz handi ere Urepel berriz, Nafarroa garaiko ibaia, ez da Isurialde honetakoa. 300 euro? Bai. Ondo. Geitzen, geitzen. Bai. Pixkanaka. Jokin, zure bidaian horazan? Austriara, printzipioz. Austriara. Bai, biena ezagutzera. Ezagutzen dut Tirol eta hori guztia, baina bienan, geratzen da apur bat urruno, ez dut ezagutzen. Etxeko danak? Bai. Oraindik behar dugu. 1000 euro asko zobeto, 300 baino. Bai. Iraitz moldatuko dalako, Kadaguara bidaia eta ondo be, bai. Ondo, bai. Jokin Iraitz, 1000 euro jokoan urrezko galdera. Araban jaiotzen dira, bi ibai hauek, hori da galdetu duguna urrezko galderan. Aukeren artean, Nerbioi. Bai? Bai, Kuartango udalerriko lurretan, jaiotzen da, Burgoseko muga. Zer? Honek dino baiet, baina. Ez. Zalantzan, no, ez dakit. Jokin eta Iraitz, urrezko galdera. Erdi egin dugu, beste erdia berko egon nuke. 1000 euro eskuratzeko. Gaur izango da, Ultzama, erantzun zuzena da. Ultzama! Jokin eta Iraitz! Baina 700 euro pilatu ditugu. Saio osonak egiten ari zarete beraz, segin iruzeko uretan. Opa, bikote! Hori da, beste gure txeko egi. Urreteletan.